Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon eta ongi etorri. Apirila estreinatu dugu eta ikusi duzuenez bezala ere hasierako programaren kareta eta baita programaren edo saioaren izenburua, izena. Negu da berriaroa izena darama orain edo hemendik aurrera, baina eduki dagokienez ez da ezer aldatuko. Gaur adibidez bi elkarrizketa izango ditugu hemen platoan. Hasteko Meliton estudioetatik lekarozen aurkitzen direnak Idoia Kalbo izango dugu eta casting deialdi bati buruz edo baten berri emango digu edo bi. Alde batetik apirilaren 3an Baztanen saio bat edo casting bat izango delako eta hurrengo gunean apirilaren 4an hemen Iruñean. Zertarako maiatza eta ekaina bitarte Asgar Faradi zinegileak zuzenduko duen zinema tailerren baitan egingo diren laburmetraietan jendea behar delako aktoreak eta ez da, gero berak esango digu zer da zehazki bilatzen dena eta nondik atera den ekimen hau. Esan bezala hori lehendabiziko elkarrizketan bi izango ditugulako. Bigarrenean, orain pasatako asteburuan, hemen Iruñean, geltoki espazioan, Reas Nafarroa erakundeak, 7. azoka solidarioa antolatu zuen, horren ebaluaketa egingo digu June San Milanek, bertatik etorriko da eta bihar jardunaldi solidarioak edo solidarioei hasiera emango diete. Apirilaren 15 arte iraungo dute jardunaldi hauek, 12. dira kasu honetan, eta esan bezala gero informazio guztia. Ez da gaur izango dugun gauza edo eduki bakarra, agenda albisteak eta egunero eskaintzen dizu eguna izango dugu baita, eta saioari amaiera emateko erakusketa bat, elkarrizketa batekin, zeri buruzkoa? Ezkaba gotorlekuari buruz edo ezkaban gertatutakoari buruz. Ezkaba 1988-2018 izenburua darama, Burratako kulturetxean ikusgai dago, eta esan bezala hori saioaren 19. mendera joko dugu lehendabizi. 1882. urtean, erbesteratutako Kubako independentista talde batek, Jose Martí Antonio Maceo eta Maximo Gómez buru Kubako partidu iraultzailea sortu zuen. Mende bat geroago 1929. urtean, Espainian Madrilek amore eman zuen. Gerra zibila amaitu egin zen frankismoa ezarriz. Hauek dira apirilaren bateko titularrak. Iruñeko udalak 1,7 milioi euro txantreako eremu bat hirita hartzeko bideratuko ditu. Konkretuki, zehazki Etxarri Aranatz, Donestebe, Lesaka, Elo, San Cristobal eta Mendigorria karriken inguruan. Iruñeko ganbera abesbatzak diska bikoitza ekoiztuko du. Autore nafar eta espainiarren lanak bilduko ditu, diskak haien artean Fernando Rematxa edo Joaquin Rodrigoren obra ezezagunak. Nafarroak minbizia sorrarazten duen amiantoa kentzeko lehendabiziko plan zuzentzailea jorratu du. Zitadelak telefonika bildumaren 28 argazki hartu ditu. Baldesari, Prince, Levine eta Big Munizen irudiak daude bertan eta mistoen eraikinean bisitatu daiteke esposizioa maiatzaren 12 arte. Ikasle berriek Joaquin Maia musika eskolan izen eman dezakete behin-behinean gaurtik apirilaren 17 arte. Inscribaketak www.bikoitza pamplona.es /escuela de musika webgunearen bitartez edo 010 edo 988-420 telefonoaren bidez gauzatu daiteke. Udala Iruñea 2030 hiri plan estrategikoaren diagnostiko fasea burutzear dago. Antolatutako lantalde eta tailerretan 200 pertsona baino gehiagok hartu dute parte.
Gaurtik apirilaren 1 hasita apirilaren 12 arte Nafarroako gobernuak bakearen, bizikidetzaren eta giza eskubideen 2. jardunaldiak antolatu ditu. Edizio honetan aurtengoan erakusketa bat, haurrentzako aisialdi tailerrak edo lantegiak, aniztasuna aberastasun iturria deritzen edo izenburua daraman eskola lehiaketaren sariak eta azkenik memoriari buruzko ikusentzunezko lehendabiziko topaketa daude. Goazen egunkarietako azalekin, lehendabizi Diario de Navarra. Lerroburu nagusian hau ipini dute. Liskar medikuek osasunak kontinuista izan den legislatura bat markatzen dute. Azaleko argazkiak osasunaren azkenengo futbol partiduaren momentu bat erakusten du, sadarrek maila egoera gertuago ikusten du izenburupean. Diario de Notiziaseko titular nagusian, hau irakurri daiteke. Koloneko minbizia detektatzeko froga egiten duten nafar kopurua bikoiztu da. Azaleko argazkian osasunaren futbol partidua ageri da izenburu honekin, lehen mailarako norabidean. Gara egunkariko lerroburu nagusian, gure esku dago plataformak erreferendum legal batetan finkatzen du bere helburu berria. Azaleko argazkian atletikeko zaleak ageri dira eta alboan titular honek laguntzen du irudia. Bultzada handia futbol femeninoari Mendizorrotzan eta San Mamesen. Hedabide euskaldunetara pasako gara eta gaur astelena denez berria egunkaririk ez dago, hortaz zuzenean goazen Euskal Herria irratiko webgunera. Parlamentuko hauteskundeen deialdiaren foru dekretua sinatua, dio lehendabiziko albisteak. Ondoan, jadanik kontsulta dezakezu apirilaren 28an hauteskunde mahai batean lan egin behar duzun edo ez. Eta azpian bukatzeko, tren sozialaren aldarria Altsasuko kaleetan zabaldu zuten larun batean. Ezagutu ezagun Iruña herriko agenda. Apirilaren 14 arte Burlatako kulturetxean, Ezkaba 1998-2018 erakusketa ikusgai izango da. Bihartik aurrera eta apirilaren 17 arte, Iruñeko arte eskolako hainbat ikasleek antolatuta, Amaia arte eskolan Amaia kalean aurkitzen dena, aniztasun hasiberria izenburua daraman erakusketa ikusi ahalko da. Asteazkenean arratsaldeko 8etan Burlatako kulturetxean pioneras bat edo aitzindariak bat dokumentalaren proiekzioa eskainiko da, gero solasaldia sortuko da. Iruñeko peinetan izandako lehendabiziko emakumezkoei buruz hitz egiten du pelikula honek. Asteazkenean ordu bat lehenago arratsaldeko 7etan Katakraken hitzaldia gazteleraz gara egunkariaren zuzendaria den Iñaki Sotoren eskutik. Espolio gara 2. mirando al futuro etorkizunari begira gararen espolioari buruz hitz egingo du. Sarrera libre. Amaitzeko ostegunean arratsaldeko 5etan Garesetik 21. korrika irtengo da. 14 arte iraungo du, Gasteizen bukatuko da, eta nez eta 5etan irtengo den egun osoan zehar han Garesen hainbat ekintza burutuko dira, besteak beste kontzertuak. Zeroan lainotxo egongo da erdi mailako lainoak eta goi lainoak nagusi. Baliteke arratsalde gau partean euri egitea. Goizean hego haizea ibiliko da, arratsaldean iparraldekoa. Temperaturan aldaketarik ez. Ostarte batzuk astearteari hasiera emateko. Goiza aurrera joan ala haizea iparraldetik finkatu eta lainoak ugarituz joango dira. Baliteke zaparrada batzuk botatzea orduan. Arratsaldearen bukaeran euritara joko du eta gauean giro guztia izango da nagusi.
Han zaparrada ertaina botako bai ditu. Temperatura jaitsi eta maksimoak aurreko egunekoak baino 3-4 gradu apalagoak izatea espero da. Arratsaldetik aurrera neguko itxura har dezake eguraldiak eta egunaren amaieran elur-kota 1500 metrotik behera egongo da ziurrenik. Joan gaitezen Iruñerriko berriekin, lehendabizi Barañaingo albisteak. Apirilaren 6an aste honetan doako escape room bat eskainiko da Barañainen. Tramakulu escape roomak antolatutako ekintza edo jarduera da hau, eta orain apuntatzeko epea da, zehatz mehatz, zabalik da, apirilaren 3 arte, asteazkenera arte. Gehienez 6 pertsonek osatutako talde hartu dezakete parte bertan. Inskribaketa gauzatzeko Baragaztera jo behar da. Berri gehiago Barañainekin jarraituz. Barañaingo udaletxeko berdintasun arloak pegatina lehiaketa bat edo txapelketa bat antolatu du Barañaingo festetan berdintasuna eta tratu onak izenburua edo leloa daramana. Partaideak 12 eta 30 adin tartekoak izan behar dira eta lan edo obra bakarra aurkeztu dezakete. Lelo barkatu labur bat eta genero parekotasuna bultzatzen duen irudi bat eraman beharko dute lan hauek eta inskribaketa epea apirilaren 10ean irekiko da maiatzera arte. Data gehiago, apirilaren 12an udalak hiriko ondare inmateriala biltzen dituen gure memoria deritzon dokumentalaren 100 kopia oparituko ditu Barañaingo hiritarrei. Zozketa baten bitartez izango da apirilaren 12an burutuko dena. Interesatuek udal web orrian inskribatu behar dira edo inskribatu daitezke. Honekin lotuta, udal web orriak webguneak euskarazko udalekuen zerrenda bat argitaratu du. Era plataforma digitalean ere aurkitu ahal dena. Lehen hezkuntza eta DBH-koak dira udaleku edo hiri kanpaldi hauek. Izen ematepea ezberdina da koloniaren arabera, udalekuaren arabera. Bakoitzak ere bere kontaktua du. Hortaz, zerrenda kontsultatzera animatzen zaituztegu hemendik, Saloa telebistatik. Amaitzeko, apirilaren 30ean zirkulazio zerga eta pasabideen tasak borondatez ordaintzeko epea akitu edo itxiko da. Xehetasun guztiak Barañaingo udalaren webgunean. Jarraitu ezagun Antsoaingo berriekin. Maiatzaren 31 arte liburutegi publiko eta liburu dendek elkarrekin antolatutako igo 2 puntu irakurri gozatu oparitu deritzon kanpainan bertan hartuko dute parte. Euskarazko liburuen irakurketa sustatzea du xede ekimen honek eta zertan datza zehazki lehendabizi plazako liburutegian euskarazko edozein liburu maileguan hartu beharko da. Ondoren, behin euskarazko liburu hori hartuta, irakurri beharko da eta itzultzerakoan fitxa labur bat bete. Ondoren, erosketa txeke bat eskuratuko da orrialde hori bete ondoren. Eta beherapen bat suposatuko du txartel hori gero adostutako liburu denda bateko edozein liburu hartuta edo erosita. Honen harira, euskararen sustapenari buruz hitz eginez jarraituz esan nahi dut, Nafarroako udal euskara zerbitzuek osatzen duten era plataforma digitalak D-ereduko ikasleentzat lehen hezkuntza edo DBH-koak egokiak diren udalekuen zerrenda bat argitaratu egin du. Udaleku bakoitza edo kanpaldi bakoitza ezberdina da, bakoitzak bere xehetasunak ditu, beraz hemendik zerrenda kontsultatzera animatzen zaituztegu. Jarraitu ezagun Arangurenekin. Lan deialdia eginda Arangurenen, behin-behineko familia langilea izateko zerrenda bat osatzeko, hain zuzen ere, edo zehazki. Aranguren Ibarreko udaleko beharren arabera erabiliko da aipatutako zerrenda hau, eta orain eskariak aurkezteko epean gaude edo epea zabalik da. Zehazki apirilaren 10 arte. Hori baino lehen eta Arangurenekin jarraituz, apirilaren 8an Aranguren Ibarreko ingurumenaren astea hasi egingo da. 18 arte iraungo duena. Egitaraua zabala da. Arropa Afrikako oihalekin egiteko tailer bat eskainiko da, elkartasunezko azoka bat burutuko da, edo txango bat bezalako ekintzak ere izango dira, bere baitan programa honen barne. Xehetasunak udalaren web orrian.
Iruin herriko berriei amaiera emateko goazen Iruña hirira. Gaur udaletxearen osoko bilkuran apirilaren 28ko hauteskunde maila osatuko duten 810 pertsonen eta 1620 ordezkoen hautaketa eginda zozketa baten bitartez. Pamplona.es webgunean edota 010 telefono zenbakian kontsultatu daiteke. Ez dira aurtengo hauteskunde bakarrak izango. Maiatzaren 26an ere hitzordua izango baita. Konsistoriorako udaletxerako EH Bildu alderdiak aurkeztutako zerrendan Asiron lehendabiziko postuan ageri da. Ondoren Maider Beloki eta Jose Abaurrea zinegotziak. Laugarren lekuan edo laugarren postuan San Fermin ikastolan irakaslea den eta ekonomian lizentziatuta dagoen Marian Aldeaia Gaztelu izango da. Bosgarren postuan edo lekuan Amaia Izko letradua aurkitu daiteke eta Bilduren parte izandako Eba Aranguren sartuko da ere zerrendan, edo sartu eginda. Aritz Romeo nupera irakasle moduan bueltatzeko asmoa adierazi egin zuen, Patricia Perales ez da izango bertan zerrendan. Udalarekin, Iruñeko udalarekin jarraituz apirilaren 8 arte sormen artistikoaren sustapenerako bultzadarako antolatu den lehiaketan proiektuak aurkeztu daitezke. 10 sari banatuko dira, 3.000 eurokoa bakoitza, sari bakoitza. Txapelketaren oinarriak eta baldintzak martxoaren 7ko Nafarroako aldizkari nagusiaren 46. zenbakian ezagutu edo kontsultatu daitezke. Bukatzeko, aste santuari begira, Txantreako liburutegi publikoak 40 toki libre ditu aurrendako edo umeendako antolatu diren 2 lantegietan. Sormen artistiko plastikoa sustatuko dute tailer edo lantegi hauek. Hitz margotuak izena dute, abestia bezalaxe, eta inskribaketa epea gaur ireki da. Doakoak dira, eta han bertan Txantreako liburutegian gauzatu daiteke izen emate hori. Goazen ongietorria ematera gaurko elkarrizketatuei. Asteko Idoia Kalbo izango dugu Meliton estudioetatik eta jarraian June San Millan Reas Nafarroa erakundetik. Aurten lehendabiziko aldiz, Nafarroako nazioarteko zinema jaialdia ospatuko da eta horren baitan Asghar Farhadi zinemagile ospetsuak 2 Oskar irabazi egin dituenak lantegi bat zinema tailer bat eskainiko du. Orain casting deialdia egin dute eta xehetasun guztiak jakingo ditugu Idoia Kalboren eskutik. Arratsaldeon eta ongetorri. Arratsaldeon. Zer modu zaude? Oso ongi, bai. Bueno, oso lanpetuta, ez? Bai, oraintxe bertan goza askorekin. Bai. Aste honetan 2 casting orduan. Hori da, aste honetan baitugu 2 casting, lehenengoa asteazkenean, Elizondoko Kulturetxean, eta bigarrena hemen Iruñean, Irurregi hotelean. Hori, esan bezala, lehendabiziko aldiz nazioarteko Nafarroako zinema jaialdia ospatuko delako. Bai, hori da, ospatu behar da abuztuaren amaieran, eta pixkat prestatzen, eta ora. Eta ekimen hau edo zinema hau Meliton estudioetatik atera da edo? Bai, saiatzen ari gara zinema jaialdi berri bat sortzen, horregatik hori da lehenengo edizioa, eta pixkat aukera guztietako proiektuak ere ekartzeko, fikzioa, animazioa edo dokumentala, pixkat irekita egongo da. Sail ezberdinak edo atal ezberdinak izango dira, ez? Hori da, bai, aurten lehenengo edizioa dinez, saiatuko gara LGTBI+, bai, beraientzako edo horren inguruko sail bat izango da, bai, planeta. Bai dugu 6 gai nagusi eta hauek izango dira feminismoak, migrazioak, planeta, zaharrak, LGTBI+, bai, gero xehetasun gehiago izango ditugu, azkenean oraindik denbora dago, orain lantegia dago, lan mordoa dela. Horregatik, bai. Hori badaukagu lehenago tailer bat,
ekainean, orduan bagaude hori prestatzen Bai, buru belarri. Hori da. Bai, eta esan bezala, gainera, bi Oskar irabazitako zinemagile batekin zuzenduta. Bai, hori oso pozik gaudez, Argar Farhadi etortzea... Ohore handia, ez? Ohore handia da. Bai, eta 40 partaide izango dira eta gainera mundu osotik etorriak. Bai, behitu hori da beste berri oso ona, ze 14 herrialde desberdinetatik etorriko dira. Adibidez, Zelanda Berritik, Kanadatik, Peru, Argentina, ez dakit, Estatu Batuetatik, ordan bai, oso pozik gaude. Gainera etorri behar dira Lekarozera, eso berri txiki batera. Bai, hori, lantegia izango da Baztanen. Bai, Baztanen, Lekarozeko kampusean, erekitzen ari garen platoetan, eta tandoko gela eta bertan. Bai, Melitone Estudioak hor daudelako kokatutak. Bai, hori da. Hori erekitzen ari dira kampusean. Bai, eta orduan esan bezala mundu osotik 40 partaide horien dela gutxi arte apuntatzeko aukera zegoen, ez? Hori da, bai, izan dugu epea irekita ez dakite 2 bete edo, eta oso azkar bete da. Bai, badaukagu jendea oraindik esaten ari digutela, esan naiteke edo ez, itxita dago edo prestarik dago, eta ezin dugu ez eragin ze badaude presta guztiak beteta. Bai, hori ez dago itxaron zerrendarik, ez da... Badago itxaron zerrenda, baina gehienek ja badaukate bere, hori da, orduan pues. Gainera, kriston arrakasta azkenean esan bezala, hori nondik datozte zinemagileak? Zinemagileak? Bai, Zelanda Berritik ez mundu osotik apuntatu delako. Batozte zuzendariak, ekoizleak, editoreak, aktoreak, eta orduan, bai, Zelanda Berritik, Lituaniatik, Greziatik, Italiatik, Kanadatik, Argentina, Chile, Ecuador, bai, leku askotatik. Eta esan duzu, orduan, profilek denetarik daudela? Hori da. Bai, etorriko den jendea, bada, maila handia duen jendea, gehienak, denetari dago, baina gehienak profesionalak dira, edo, modu batean. Eta zer da egingo dutena tailerretan? Bertan, banatuko dira talde txikietan, eta talde bakoitzak film labur bat egingo du. 10 egunetan egin behar dute film labur bat, saiatu edo eta lortu. Bai, eta dena hasieratik istorioa sortu? Hori da, lehenengo egunetan egingo dutena hori istorioa sortu, gidoia egin, gero filmatuko dute, eta amaieran editatzeko edo denbora izango dute. Eta gainera, haientzat ere, azkenean maila handiko profesionalak izango da belkar ezagutzeko eta ikasteko, ez? Haien artean ezagutuko dira, eta gero agian lan gehiago egiteko, edo ere bai, munduko beste kultura batzuk ezagutzeko ere aukera oso ona da, eta bai, oso pozik gaude. Bai, eta esan bezala, aste honetan 2 hitzordu daude, ere bertan parte hartzeko? Hori da, bai, ikasten hauek izango dira pixkat tailerren egingo diren ariketetan edo film laburretan parte hartzeko. Orduan, ez dugu profil zehatzik bilatzen, nahi dugu jendea ezagutu. Gogoak ariketetan parte hartzeko gogoak izaten dituen jendeak ezagutzeko. Eta hori, izan daitezke interpretazioa ikasi dutenek edo interpretazioa inoiz egin dutenek, ez dugu gauza zehatzik bilatzen. Bai, eta horrekin, jendea aurkeztu daiteke orduan casting hauetara, eta gero aukeraketa egingo duzu. Hori da, bai, oraintxe bertan ez dakigu zenbat jende behar dugun, edo nolako pertsonak behar ditugun, eta eriketak egingo dira momentuan bertan, tailerrean. Orduan, horik joango gara ikusten eta deituko dugu. Bai, informazioa behintzat hor zuek gordete izateko ez, eta gero beharren arabera. Hori da, zerrende bat izateko. Bai, pentsatzen dut ala ere, hori, data horietan lan egin edo parte hartu ahal dezaketen jendea izan beharko dela. Hori da, bai, hori jarriko dugu kastinean, egun zehatzak zintzun diren, eta jendea, Maiatze eta ekaina bitarte esan duzu behintzat. Bai, maiatzaren 30-tik, ekainaren 8 arte. Eta esan dugu, hau Melitone Estudioetan izango dela, bertatik antolatu da. Orain dela gutxi sortutako zer da zehatz mehatz? Melitone Estudioak sortu ziren duela gutxi bai, duela urte bat eta erdi gutxi gora bera. Eta badira, Lekarozen erekitzen ari diren plato edo grabaketa estudio batzuk. Eta idea sortu zen, ze Nafarroara
filmaketa asko etortzen ari dira, eta gauza da, filmaketa hauek egiten dutena, da, kanpoaldeko edo kanpoaldatu behar diren zatiak Nafarroan filmatu, baina gero barrualdean edo platu batean filmatu behar dutenean joten dira edo Bartzelonara edo Madrilera. Eta, estudio hauek bat dira pixkat aukera eskaintzeko prozesu guztia edo filmaketa guztia hemen Nafarroan egin ahal izateko. Pixkat hori da gure ideia. Eta urte bat gutxi gora behar daramazue? Urte bat eta erdi, ideare sortzen eta hola. Bai, eta nolakoa izan da, nola ari zarete lanean? Horrentxe badira bazkide batzuk, eta bakoitzak bere arloan egiten du lan, eta batzakit esin dela, Bai, izango da hori esan bezala orduan, kanpoko ekoizleei edo produkzio konpainiei hori eskintzeko instalazioak. Hori da, bai. Bagaude estudioak edo grabaketak estudioak, eta badago ere balio egiteko aukera, bazkatzeko aukera, orduan pixkat guztiak hor onduan izateko. Bai. Eta orduan, hor lan egiten duzuen jendea, efektu bisualetan aditua den jendea, edo nola... Ez, bertan lan egiten duen jendea, badira... Denetarik. Hori da, bai. Bai. Eta ongi, momentuz, nahiko indartsu hasi zarete. Hori da, bai, egia esan da, horrein gauza askorekin gaude, eta bai, lan askorekin, eta oso pozik. Bai. Nazioarteko jaialdiari buruz adibidez, badago apuntatzeko ez dakit pelikulak ailegatzen hasi dira edo gero hasiko den zerbait da? Baitu, pelikulak bai dugu ja da, baina epea irekita dago, ez dago txito, badako horretik denbora asko dago apuntatzeko, hilabete pila ateratzen dira, eta bai, badago jende asko animatu dena, oso ongi. Bai, hori luzemetraiak... Bai, denetarik saretezke luzeak, laburrak, eta hori. Bai, eta orduan izango da abuztuan, jaialdia? Hori da, abuztuaren 29-tik 30 arte. Eta Baztanen izango da? Ez, izango da Iruñean. Bai, Zarrean edo Iruña inguruan. Proiekzioak egingo dira? Bai, hori da, egin behar dira, egun bakoitzen egingo da proiekzio bat, eta gero proiektuaren, gaiaren inguruan egingo da proiektzio bat, eta gero proiektuaren ondoren izango da ekolokio edo moduko bat. Eta nahi ditugu gonbidatu aktore edo zuzendari edo gaiari buruzko adituak edo galderak erantzuteko eta gaiari buruz pixkat hitz egiteko. Gainera, aipatu dituzun gaiak garrantzitsuak diren sozialki azkenean jendea sentsibilizatzeko. Hori da, pixkat segatu nahi duguna. Pixkat hori sentsibilizatzea eta jendeak gehien ere ez da guzea. Badago jende asko ez dutela neurriak izan edo ez da guzteko, orduan. Bai, eta gainera ere, arlo artistikoari bultzada ematen ari diezue. Hori, esan duzu, hemen azkenengo urte hauetan, gero eta, zinema bultzada izaten ari du zinemak hemen Nafarroan. Bai. Eta nolakoa izan da Asghar Farhadi bezalako ohoredun profesional bat lortzea? Ez da oso zaila izan, ezagutzen genuen bere traduktorea, orduan horrekin pixkat jokatu dugu, baina pentsatzen dugunean edo jendeak galdetzen digunean, pasada bat. Hori da, bata oso famatua, oso profesional ona, baitu hori bi Oskar, orain bertan badago, oso lan betuta, orduan hona etortzea oso, oparioz bezalako bat da, ez dakit. Irangoa da, baina hemen penintxula gustatzen zaio, ez? Bai, aldi bat baino gehiagotan etorri da. Baiena. Berazkenengo filma ere... Izan da Penelope Cruzekin eta Javier Bardenekin. Eta orduan, orain, esan bezala, castinga aste honetan eta hemendik maiatzera arte, ez dakit, zerbait gehiago? Hemendik maiatzera arte egongo gara lanean, egun osoan, eta irra prestatzen, eta horrekin, bai.
Eta orduan, birgogoratu ditzagun hitzorduak, aste honetakoak. Ba, izango da lehenengoa asteazkenean, apirilak 3, izango da goizeko 11:00 ordu 2:00 eta arratsaldeko 4:00 7:30. Elizondon. Elizondon, hori da. Kulturetxean, ez? Bai, hori da, kulturetxeko lehenengo pisuan, bai, ez galtzeko. Eta bigarrena izango da ostegunean, hemen, Iruñean, Hiru Errege hotelean, eta izango da ere goizeko 11:00 ordu 2:00 eta arratsaldeko 5:00 7:30. Eta jendea eraman behar du jendeak zerbait? Ez da zer behar. Guk emango diogu paper bat eta jazta. Bakarrik nanarekin balio du. Oso ongi. Eta adina ere aurrak joan daitezke? Joan daitezke, bai, adin guztietako pertsonak. Bale, ba, nik uste dut argi gelditu zaigula, baina ez dakit zerbait gehiago nabarmendu nahi duzun? Ba, nik uste dena esan dudala, osake, bai. Ba, ederki. Bai, ba, orduan mila esker idoia gurekin egon izanagatik. Zuei. Hurrengora arte. Hurrengora arte. Agur. Pasatako asteburuan, Reas Nafarroa erakundeak bere 7. azoka solidarioa antolatu eta ospatu egin zuen edo gauzatu egin zuen. Orain jardunaldiak hasiko ditu 12. bihartik aurrera. Hemen gurekin June San Millan dugu xehetasun guztiak emateko. Arratsaldeon eta ongi etorri. Mila esker arratsaldeon. Bueno, ba, zer moduz zaude eta zer moduz joan zen azoka? Ba, oso ondo joan da azoka, bai, egon dira 42 postu desberdinak eta, bueno, ikusi aldugun gure helburua, ez? Zer zen hori batez ere alternatibak ikusgai egitea eta bai alternatibak daudela, bai finantzekin, energia sortzeko, mobilitatea eta nola ez elikagaia eta, bueno, zerbitzu eta produktu desberdinak. Eta, bueno, jende nahiko etorri da, eta, bueno, ekonomikokin ikustu dut joan dela iaz baino be. Oraindik gaude balorazioak egiten, baino bai, lehenengo datuak hori esaten dute bai. Alternatibak orain dugun sistemari hori azkenean ikusten delako beharrak daudela. Hori da, eta oso importantea da guretzat ere tokiko ekonomia indartzea, ez? Zeren azken finean tokiko ekonomia da beste ekonomia bat eraikitzeko modu importanteena, ez? Zeren, bueno, badaude hori alternatiba pila azkenean, bueno, beste modu bat egiteko badaude adibidez energia, nire etxean ez energia daukat Iberdrola edo beste batzuk, edo ematen dut nire dirua eta nire sustentoa beste alternatibei adibidez badago Nafarkop, Goiener, Somenergia, Emazpe, gero komunikazioaren arloan badaude ere beste alternatibak, Son Komunikazio, gero badaude entitate pilok lan egiten dutela, bai transformatzeko eta eraldatzeko ekonomia, eta, bueno, ekonomia hau zertan datza, justo da pertsonak kezkari buruz, ingurumena ikusten du, eta, bueno, hori da batez ere gure erronka eta gure helburua, ez? Gero eta ekonomia sozialagoa egitea, eta, bueno, pertsonez pentsatzen, ez? Bai, jasangarriagoa eta hori, aipatutako arlo guzti horiek ukitzen, azkenean jasangarritasuna, hori da. Zer ikusia daukalako jasangarritasunak guzti horrekin. Hori da. Eta orduan 7. izan da? Bai, 7. izan da, eta justo orain hasiko dira 12. jardunaldiak, pixkat helburu bera, ekonomia sozialen buruz eta beste ekonomia eraikitzeko, eta bueno, kapitalismotikat pixkat ezateratzea, zeren sistema honetan ezin zara hain erreza atera, baina bai beste modu bat eraikitzeko ekonomia eta harremanak, ez, gure artean.
Eta, bueno, hasiko dira bihar bertan, Kondestablen, eta ikusiko aldugu dokumental bat, deitzen dela Poztasunaren ekonomia, eta justo dokumental honetan hitz egiten du tokiko ekonomia oso importantea dela, globalizazioaren aurre ez dugu, eta bueno, ikusi aldugu nola globalizazioa dela transnazionalaren sistema, haiek indartzeko, eta batez ere haiek nola ez dute onura ekonomikoa helburu bakarra bezala, eta guretzat nola ez pentsatzen dugun ekonomia beste gauza izan aldela, eta gero eta gehiago beste gauza da gainera, eta hori oso postasuna ematen dugu, eta dokumental honetan hori ikusiko dugu, eta oso interesgarria izango da Elena Norbergen dokumental bat, eta izango dugu Mauge Cañadas aurkezle bezala, bera da facilitadora, bueno, errastaz. Segun eta zer esan nahi duzun, baina, bueno, ulertzen zaitu. Bai, talden facilitadora, bera da ere psikologoa, eta lan egiten du pilo, bai entitate publikorekin eta pribatuekin, beste mundu bat eraikitzeko, bera kofundatu zuen Arterra bizimodu ere, eta asko ezagutzen du gai hau, tokiko ekonomia eta tokiko harremanak nola indartzeko tresnak eta ze importantea den. Hurrengo astean jarraitzen dira jardunaldiak, tailer batekin eta hitzaldi batekin, eta honekin, aste horretan izango da komunikazioaren astea. Batez ere, entitate eta mugimendu sozialentzat indartzeko komunikazioa. Zeren, guretzat normalean egiten dugun lan, gure mezua zabaltzeko, baino komunikaziotik begiratzen, faltatzen zaigu normalean tresna pilok, eta oso importantea da komunikazioa indartzea, guretzat. Eta bai hitzaldia izango dela geltokin 7, bai tailerra izango dela hurrengo gunean, asteartean goizean, hori izango du helburua. Bai, geltokin izan zen ere azoka, ez? Bai, geltokin izan zen azoka, eta gauza bakarra ez dela izango geltokin, izango da dokumentala dela hori Kondestablen. Bai, azkenean geltoki ere ekonomia solidarioarekin bat egiten du, hori da, bai. Zirkularra eta bai. Hori da, bai. Hor hitz egin duzun guztiarekin ikusten da ez dela zerbait utopikoa, baizik eta badaudela esperientziak eta horretan dagoeneko sartuta dagoen jendea eta praktikara eraman duena horrelako ekimenak. Hori da, oso interesgarria izan zen gainera azokan, egon ziren hitzaldi pilo, mikrohitzaldiak deitu genuen, eta parte hartu zuten entitate pilo, eta han ikusi zen nola hori alternatiba hori gero eta materialagoak dira, eta egunekortasunan gauza bat dela, eta hori ikusgai egitea guretzat da importantena, eta jendeak jakitea ez dela hain zaila hori dena egitea, eta azkenean gure esku dago hori hau dena egiteko, eta gero eta errealitate bat izatea balortzea, ez? Izan ere, jendearen boterea izenburua jarri diezue jardunaldiei. Hori da, zeren konturatu behar gara pertsonak bezala, botere pilo dugula, ez bakarrik boto bat botatze, ez? Hauzteko elekzioetan, baizik eta egunerokotasunean, gure erabakiak eraikitzen dute hau dena, ez? Eta kontsumitzailea bezala, oso poteretasuna dugu. Bai, eta azkenean gizartea mugitzen dela edo sortzen dela horrekin, ez? Jendearen joerekin eta... Hori da. Eta pentsatzea, gure erabakiak ez dira batzutan pentsatzen aldugu, nik egiten dut hau dena, nire esfortzua egiten dut, baina naiz pertsona bat, eta zertarako, baina azkenean ikusten alda, gero eta gehiago pertsonak
elkartzen dira gauzak desberdinak egiteko eta gero eta gehiago jende pilo egiten ari dela eta posibilitate pilo dugun Iruñan bertan. Así que jendeari animatzea, bai webgunean sartzea, dela jornadas. A ver, ondo esaten dudan, dela jornadas.reasnet.com, han agertzen da informazio guztia, eta bai, animatzea jendeari beste modu bat kontsumitzeko eta gauzak egiteko. Eta aldela. Bai, eta aldela. Eta, bueno, bukatzeko, azken hitzaldia izango da apirilaren 15ean, ere geltokin, ere 7etan, eta etorriko da Ruben Subinatz, eta berak hitz egingo du transformatzaileen alternatibak zer dauden, nola dauden, eta ere oso importantea da pentsatzea guretzat beste modu bat eraikitzen baldin badugu, oso ondo dago, baina modu hori ailegatu behar da gero eta gehiago, zeren bakarrik ailegatzen bada kontzientziatuan dauden pertsonei ondo dago, baina ez da nahiko. Eta, bueno, hori izango da, egongo da, eztabaida oso interesgarria, eta hori, animatzen dut jendea etortzeko, zeren importantea da jakitea zeren dagoen, nola dagoen, eta zer egin aldugun. Bai, esan duzuna lehen mezuaren zabalpena, ez? Bai. Bai, eta sentsibilizazio kanpaina bat. Bai, azkenean guk egiten duguna da hori, sentsibilizatzea, eta gure zarea gero eta indarragoa izatea ere. Bai, horretan lan egiten duzu Reasetik. Bai. Bai, ze beste proiektuetan edo nolakoa da zuen lana? Batez ere, hori izan dudana, gure zarea da ekonomia solidario eta alternatibaren zare bat, eta han gaude 60 eta piko entitate desberdinak, eta gero eta entitate gehiago daude, eta guretzat da entitate hauek zaintzea, eta gero eta posibilitate gehiago ematea, gurekin kontua izatea, eta sarea da gure bihotza, ez? Eta, hori. Bai, azkenean pertsona bakar batek egiten duena bere eragina eta bere garrantzia dauka noski, baina azkenean hori guztien artean egin beharreko hori sarea sortzea eta elkartasuna, batasuna, importantzia dauka, garrantzia. Bai, oso. Eta beste alde batean, entitate hauek dira dute balore bezala, hori, jasangarritasuna, pertsonak, ingurumena, eta hori da guk lantzen duguna. Esan dugu 7. azoka izan zela, hauek 12. jardunaldiak izango dira, eta orain arte nazioartekoak ziren. Bai, baina hori aldatu zen orain dela urte pare bat edo, zeren, hori da, hori etortzen du subentzioetik movida bat izan zen, eta... Hala ere, esan duzuna lehen, azkenean tokiko ekintza mugiarazia egin behar dela, ez? Bai, eta azkenean gauza bera da, bai. Bai, mundu osoan eragina duela, azkenean guztiak bizi gara planeta berberean, baina... Kadena lotuta dago, baina zer dago gure eskun tokiko zera, ez globala, baina dena dago lotuta, eta gero eta gehiago jendeak nabartzen du hori, ez? Bai, esaldi famatu hori pentsatu globalki, baina... Uste dut Che Guevarak esan zuela, baina gero eta egiagoa da, ez dakit, baina bai, alaxe da. Orduan, esan bezala, bihar hitzordua, dokumentala, ze ordutan... 7etan, kontestablen, postasunaren ekonomia, eta horrela hasiko dira 12. jardunaldiak, hurrengo astera arte, izango da komunikazioa, geltokin, bai astelehenean arratsaldez, bai asteartean goizez, eta ja 15ean izango da Ruben Subinaretzen hitzaldia, hori, ekonomia transformadorari buruz. Bai, eta esan duzunez, egitaragua kontsultatu dezakegu etxetik zuen webgunean. Bai, hori da.
Bai, eta ere ikusgai egongo dira mikrohitzaldiak eta informazio guztia sokari buruz ere, eta datorren urtean egingo dugu 8. azoka ere. Ba ederki, June, ez dakit zerbait gehiago azpimarratu nahi duzun edo... Ez, batez ere hori, kontua izatea asko potere pilo daukagula, pertsonen bezala, kontsumitzaileen bezala, eta, pentsatu behar dugu hori ere, eta gure egunerekotasuna aplikatu. Hori da. Ba, mil esker gurekin egon izanagatik. Bale, zuei. Urrengora, bai. Agur. Agur. Gaurko magazinarekin bukatzeko Ezkaba erakusketa, Ezkaba 1998-2018 erakusketa eskiniko dizuegu. Ez bakarrik ikusi dezazuen, baizik eta ere gehiago jakiteko horri buruz, elkarrizketa bat sartu dugu bere barne. Horrekin utziko zaituztegu eta bihar gehiago eta hobeto, bihar arte.